dutenek euskal jokoa, pieza batzuekin metalezko txapa kurbatu bati jotzean datza. Jaurtitzen diren pieza burdinezkoak izaten dira. 250 gramoko pisua eta 6 zentimetroko diametrokoa izaten dira gutxi gora bera. Jodarreko burdinari toka deritxo, eta 20 zentimetroko zabalera izaten du. Lurrean mutxatuta egoten da, eta goiko aldean hasierantz kurbatua izaten da. Teniko kontarra, egurrezko kutxa ireki batea kokatzen da. Jokalaria kamerama metro dutuko distantzia batetik jartitzen ditu. Zan hau kutxa jartitako piezako puru. Aldakorra da, tokiaren arabera, baino, ziabarren inguruan ibiltzen da, Gipuzkoa koinak da zen. Toka jokalari trebea Manuel Matxin Donostiarra izan zen. Hemen plaza handi lurra eta pareta babesteko burdinezko piezak erabili ordez tenisko pilotak edo baloiak eta eskoak eta oinak erabilitzak ezua jolasteko. Mamani.